Naiz irratian, bigarren kafea. Egun on dizuela astelena oso astelentxu hasi dute batzuek. Asteburu polita pasa dutenaren seinale ziurrenik. Festarako tartea izan dugu bai. Baina aldarrikapenerako eguna ere izan dugu tartean. Indarkeria matxistaren aurkako aldarriak ozen entzun ziren kaleetan, milaka lagun batu ziren mobilizazioetan eta indarkeriaren ertz guztiekin amaitzeko eskatu genuen larun batean. Estatuak dardarka epaielege estuak emakumeak gaude ia lertzear garrasi batek egan irtetzean aste bakoitzeko minutu bakoitza hilako aizparen minaren oroitza alaba emaztea. Euskal Herriko mugimendu feministak kaleak hartzeko deia egin zuen indarkeriarik gabeko bizitzak bizirik libre eta antolatuta lelopean. Jende asko bildu zen larun batean hiriburu zein herrietan. Palestinako emakumei egin zieten aitortza mugimendu feministako kideek eta gogorarazi dute emakumeen kontrako indarkeria ez dela kasualitatea. Zaintzaren aldarrikapena ere egin dute eta datorren osteguneko grebarako deialdia zabaldu ere. 3 egun baino ez dira falta zaintza sistema publiko komunitarioa aldarrikatuko duen grebarako eta guk ere egun horretan kaleak hartuko ditugu. Kompromiso ezaren ideala, ez da beti erreala, norkerak utzi dizu ala, badala, bai, orgasmo zazala, asetzeri deun bezala, hitzez ere, asetu behar genuen jada. Zain dagoenaren damua, ez jakindasuna amua, etiketak ez du ordezten errespetua, sua nork hasi du jokua, noiz bilatuko dute zure hitzek behar duten lekua. Egia zaintza denez. Gaurko egunera etorrita badakizue gaur Cyber Monday edo ziberastelena dela. Estatu Batuetako eskerremate egunaren edo Thanksgiving delakoaren urrengo astelenean egiten den ospakizuna da. Zertan datza? Egin beharreko lana eta dena online egitea? Hori jada egiten dugu egunero, ez? Ez, Cyber Monday Estatu Batuetako online salmenta ekitaldi handienetako bat da. Black Friday egunaren urrengo astelenean ospatzen dena. Promozio eta deskontu handiak eskaintzen ditu, batez ere teknologia eta elektronika kategorietan. Beno, guk gure egingo dugu eta pentsatuko dugu online lan egiten dugunon ospakizuna dela eta astelena ospatuko dugu. Gaurko egunarekin jarraituz, 1922an jaio zen Nicolas Magallanes. Dantzari mexikar estatu batuarra izan zen, New Yorkeko City Balleteko kide sortzailea. Santa Rosalia de Camargon jaio zen. 5 urte zituela gurasoekin estatu batuetara joan zen bizitzera. Eta 16 urte zituela Pavel Techilek bisitatu zuen New York Boys Cluben eta Lincoln Christeni gomendatu zion Amerikako ballet eskolako beka ikasle izateko. Laizter hasi zen dantzari gisa nabarmentzen. Amerikar baletaren A Thousand Times Neien produkzioan agertokian agertu zen lehen aldiz. Baletetik haratago ere joan zen eta telebistaren eta zinemaren esparruan aritu zen. Besteak beste, Siegfried printzearen paperean Beltxargen aitziran. Dantzatik zientziara egingo dugu salto. Gaurko egunez, 1903an Lars Onsager jaio baitzen. Kimikari fisiko eta unibertsitateko irakasle estatu batorra izan zen, norvegiar jatorrikoa.
eta 1978an kimikako Nobel saria jaso zuena. 1925 hasi zen, ikertzen ioien mugimendu browniarraren soluzio elektrolitikoei buruzko teoria zuzenduz. 1926an bere datuak argitaratu zituen eta Zuritxera bidaiatu zuen Peter de Vieri jakinarazteko. Txondituta ageratu zen eta berarekin geratzera gonbidatu zuen Zuritxeko Instituto Politekniko Federalean. Browneko unibertsitatean egon zen bitartean, termodinamikari buruzko ikerketak egin zituen. Lan hauek ez zuten garrantziarik izan bere garaian, baina Bigarren Mundu Gerraren ondoren kontuan hartu zituzten eta azkenik aipatu bezala, 1978an kimikako Nobel saria eman zioten. Pura contradicción, cada molécula de mí solo piensa en huir. 5 segundos para la fusión, salgan corriendo, aborten la misión, paradoja espacio-temporal, entre mis piernas Zientziatik literaturara ekarriko dut nik sarrera orduan. Gloria Fuertes García hil baitzen gaurko egunez 1988an. 50ko belaunaldiko poeta espainiarra izan zen, gerra osteko lehen belaunaldiko mugimendu literarioaren ondorengoa. 1970ko hamarkadatik aurrera, Espainiako telebistako aurrentzako eta gazteentzako saioetan hartu zuen parte. Besteak beste, Un globo, dos globos, tres globos, edo La Cometa Blanca saioetan. Bere poesian emakumeak bakezaletasuna eta ingurumena defendatu zituen. 2017an bere jaiotzaren mendeurrena ospatzeko mendeko espainiar poesian izan zuen papera aldarrikatu zen. Quedo en los ojos, no me hables de los hechizos, de tus besos en el cuello. Están celosos mis rizos, están celosos mis rizos. Acariciame el cabello para tu mimo oportuno. Imanol Artzabalen ahotsean ari gara Aloido kantua entzuten. 1989an argitaratu zen lan hau, Imanol dagoeneko erbestetik bueltan zegoela. Gaurko saioan erbeste eta musika izango ditugu izpide. Ostiralean egin genuen aurrera pentsoa eta gaur Josu Txueka 11 bide elkarteko kidea gurean izango da musika erbestean kongresuaren inguruan lasai aritzeko. Bestetik Akaitz Arasolak udazkenean zehar ditugun koloren inguruan hitz egingo digu. Eta Andergoenaga etorriko da gurera, parasurfeko munduko txapelketan aritu da eta aurreratuko dizuet 4. postua lortu zuela. Ni gozen nintzen, baina menua osatuta dugula ikusita bapo geldituko naiz. Dena presba hilako 27 ditu gaur eta astelena da, ongi etorri guztioi Bigarren Kafera, naiz irratian zarete. Goiuri zeizarandia, egunon? Egunon. Eta dantza? Dantza. Oraintxe guk egin duguna zu WhatsAppean zenbiltzen bitartean? Etzen WhatsAppa. Kontatuko dizat. Ja. June Romatet Ibarguren egunon? Egunon. Eskerrak zuetorri zaren gaur astelenon izentzu pixka bat emateaz. Ufa! Izketan ari zaizuena Inigo Asensio Lurbide. Gaur Bigarren Kafeak 673 du, azaroak 27, goizak 10:14 minutu, gu hemen 3 hurrengo 2 orduetan, zuekin bat egiteko asmoz, ongitorri, naiz irratian zarete, Bigarren Kafean.
kind of things. But these words won't come out of your mouth. Though I know they're on your mind. Doinu Leunekin abiatuko dugu gorko saio hau, dagoeneko txatean hasi zaizkigu egunon euria gaur aldatuta zaudete lekuz, ez? Bueno, leku fisikoa ez, zuek non ikusten gaitu zuen, akaso, tarteka aldatzen dugu. Egia da. Bai, nizan naiz azkena sartzen, ez. Trampetan, badakizu atera gabe mugitu daitekeela, ez da? Ja, nik hori egin dez. Nik egin hori. Ai, enea, jona. Horrela. Bai, mogitu dezakezu. Bueno, baina, zora abiatu egingo ditugu ikusleak. Egunon gaztiak diote hemendik gaur ze deskontu emango dezue, gaurko saioa doainik daukazue. Zezue Twitchen ordaindu beharrik, bigarren kafea ikusi eta entzuteko. Ez Twitchen, ez Twitterren, ez Facebooken, YouTube. Leku guztietan. Eta gorkak esan digun, ere maite dut da aurreko ostiralean nire etxera itzuli nintzela. Ze polita den bueltatzea, kakaintzona irratira. Bertan izan zinen, gorka? Ondo da. Bueno, horrek esan nahi du, gorka, osaturik dagoela, ez da? Izan zuen ebakuntza, baina ja, ez da, listo, dena ondo. Osasuntxu eta goiti bera dotore. Oso osatuta dago gorka bai. Ez da makala. Hemen Spiderman-derrek, haupa ez dut asko idatziko Harry Potterri buruzko bideo baterako gidoia idazten ari naiz. Ara? Ez dizuet berriro galdetuko. Spiderman-derreta goiuri noiz de Montre antolatuko duzuen lehen kolaborazio. Ega, arrazi duzu. Utzikerian biak, Yes, I do. Gorkaren urrengo mezurako goiuri laguntza behar dute. Oraindik daude nik eramandako gauzak kakaintzonan hori ulertzen dut. Laiztera Atresmandat podcasta, elkarrizketa 150 saioan. Gonbidatu egin dutela, ez? Atresmandat podcastera kulturaz proiektua... Osnarketa polita egin genuen. Oso ondo. Eta noiz entzun daiteke, saio hau, Gorka? Zure hausnarketak entzuteko? Hemen hasi da gorka dagoeneko. Orduan gidoilaria zea, Spider-Man-der, igual elkarrizketa bat. Nik gidoilaria gustatuko leitzaidak, pilo bat kostatzen zain, nire YouTubeko kanalera prestatzen ari naizen bideo bat da, kanalerako. Hala, pasako naiz, osatuta pixkat, bai, banago txukunago asti honetan. Oso ondo gorka. I love you. Yes, I do. Maite dutekin hasi beharko dugu egunero bezala, eta maite dutekin hasteko June Romatet Ibarguren, zein da zure maite duta? Nahiko simplea da. Maite ditut liburuetatik ondo adaptatutako filmak. Ara? Ze banuen gogoa duela aste pare bat estreinatu zen, Gose Jokoaken laugarren filma ikusteko, ze iaz irakurri nuen liburua edo, urte honen hasieran edo, eta oso gustora irakurri nuen, eta beldurra ematen zidan, ea zer egingo zuten, filmera eramateko orduan. Eta esan behar dut, ikusten ari nintzen bitartean, geroz eta laiago ikusten ari nintzela, ze ikusten dena errespetatzen ari zidela, ez da erreza, ezakitzen bat horri dituen, baina ez da liburu fina, eta horrelako liburu zabal bat, film batera ondo eramatea, nik uste ez dela erresa izango eta benetan ondo egiteko lan bat izan da. Goiuri ez izarandia, zein da zure maite duta? Maite dutek ez gaurkoan. Saio hasieran esan dugun bezala, larun batean elkartu ginen, hainbat hiriburu eta herrietan, aldarrikatzeko, bizirik libre eta antolatuta gaudela edo egon nahiko genukela eta gaur goizean iriki albistegiak eta ikusi
gizon batek 25 urteko emakume bat eta haren 3 urteko alaba hil dituela Madrilen, Karabantxel auzoan, ustez oraindik, duela gutxi gertatu da, eta horrela izaten dira kontu hauek, ustezko hilketa matxista bat izan da, eta hain tetriko ez balitz, txantxa irudituko litzaidak ez, nola larun batean milaka eta milaka eta milaka emakume bildu ginen aldarrikatzeko bizirik egon nahi dugula, eta handik ordu batzuetara gizon batek beste emakume bat hilduela, eta egoera berdinan gaudela irakurri dut baita ere 2 hilabetez behin emakume bat hiltzen dutela Euskal Herrian, bataz beste, 2003tik 118 emakume hil dituztela gizonek, eta 12 ume ere bai, eta horrela esan da zenbakiak dira, baina 118 emakume dira, 118 familia, 118 bizi proiektu, 118 lagun arte, 118 lankide, bulego, denetarik eta unibertso oso bat iruditzen zait, eta ezin maite dutik aipatu gaurkoan egoera hau dela ikusita egia esan. I tot allò que abans era blanc i negre ara torna a ser color normal, però només avui. Sento el sol a la meva pell. Aquí amb els dos, tan sols tu i jo. Nire maite duta kasu erreskiritik jota, baina atzo Santa Cecilia egun ospatu genuen. Naiz eta aurreko asteazkenean zegokion egunean ere ospatu genuen musikari garen askok. Atzo ohikoa da, gure herrian behintzat, udal talde, udalerriko musika talde edo musika eragile ezberdinek alako kontzertua eskaintzea, txistulari, dultzainero, soinu jole, musika banda eta bestelakoak, abesbatzak eta tarteko, eta egia esan nahiko ospakizun xelebra izan zen nerea, ze alabeharrez egon guztia entxeatzen pasa nuen, proiektu bateko disko berriaren zuzenekoa prestatzen ibili ginen, eta ala behartzuen gure taldekietako bat orentxe Londonen bizi delako, eta ez dagoelako aukera gehiagirik arekin ensaiatzeko, asteburu guztia horretan pasa dugu. Baina goiz bukatu genuen arratsaldean bazkal losterako edo, eta behintzat bat egin nuen festarekin, txarangarekin, eta egia esan urte asko eta asko dira, giro horretan ospatzen ibiltzen garela, eta naiz eta asumituta nuen, atzoko ospakizuna etzegoki dala, entxeatzen nintzelako, eta hori ere bada nolabait Santa Cecilia ospatzeko modu bat, tira, edarra izan zen beste modu batera, azken orduan bada ere, festarekin bat egin, eta txaranga doinuetan behintzat igandea amaitzea, eta gaurko astelenari balako bultzadatxoa ematea atzo babetik. D'aquell dia aquí amb tu. Emaiozu bigarren aukera bat egunari. Naiz irratian, bigarren kafea.
Joan den ostiralean aurreratu genizuen, gaur edo aste honetan behintzat izango genuela aukera aurreratutako edo izandako lehen harremantxo hori luze eta sakon garatzeko. Eta bueltan da gurean Josu Txueka. Aritu ginen ostiralean esan da bezala erbesteratutako musikariak gogoan izan dituen, Donostian egin den kongresu horrek. 11 bide elkarteak eta Euskal Herriko Unibertsitateak sustatu duten kongresu honek hainbat aditu eta artista bildu ditu, Gipuzkoako Foru Aldundiaren laguntza eta bertan hainbat aditu, hausnarketa eta iraganera begira jartzeko eta nolabait ziur gaur goegunari ere begiratzeko aukerak izan zirela. Bertan, erbestean garatutako jarduerak, musika erbestean eta IESean nola sortu den, musika eta literaturaren arteko harreman hori, musika bera, dantza, zinea eta antzerkiaren testu inguruan, eta hau guztia erbesteak behartu edo erbesteak sortutako giro edo kontekstu historiko horietan aztertu dute. Hainbat egunetako lana izan da, eta tartean, kongresuan, Larraitz Ariz Navarreta, Manuel Aznar Soler, Monika Buxeda, Carmen Gil Fonbellida, Rebeka Gomez, Jose Ramon Zabala, eta Josu Txueka intxusta izan dira. Beste hainbat izen ere agertu dira bertan, beste hainbat gai ere aztertu dituzte, eta honen guztiaren inguruan aritzeko 11 bide elkarteko Josu Txueka bera daukagu gaur gurekin, ostiralean agurtu genuen telefonoz, gaur, aurrez aurre, Josu Txueka egunon eta ongi etorri bigarren kafera. Egunon. Aldez aurretik, konta iguzu, zertan datzan 11 bide elkarteak, ze nolabait elkarteko kide izan da, elkarteak berak sustatutako kongresua dau, urte batzuk badira kongresua hau ere, hainbat esparrotatik bideratu duzuela, baina erbestea bada, 11 bide elkartearen nolabait zutabe nagusia, eta akaso entzula lehenbailen kokatzearen zertan da 11 bide elkartearen jarduna. Bai, 11 bide elkartea sortu zuen Deustoko Unibertsitateko irakasle batek, ja gure artean ez dagoena, orain dela 3 urte hil zen, eta bere gerizpean nolabait izateko bultzatu eginda elkarte xume, baina nik uste dut erbeste kontuetaz nahiko esanguratsua dena gure artean. Irakasle hori izan zen Josean Askuntze, eta bera zen Deustoko Unibertsitateko literatura irakaslea, eta honek hartu zuen ardatz bere ikerketen artean, beste gauza batzun artean, baina nabarmen erbestearen historia, egitea, eta batez ere erbestea hain zuzen ere hori, literaturaren aldetikan edo adierazpide artistikoen aldetikan jorratzea. Hori dela eta sortu zuen elkartetxo hau. Elkartetxo esan nahi dut, zeren oso jende gutxi gara, ez gara iristen dozena erdira, baina, nahiko indarra izan zuten edo izan dugu 18 nazioarteko biltzar egitea. Eta hausen hori, 18 bi urtean behin egiten dugu, eta esan dudan bezala gehienak oain dela gutxi arte izan dire batez ere erbestea eta literaturaren aldetikan emandako fruituak edo emandako urratzak, baina azken urteotan zabaldu egin dugu, zeren, ez dire mugatzen nolabait izateko erbesteko ekimen kulturalak literaturara bakarrik, baizik eta badaude beste aspektu batzuk landu behar ditugunak. Eta hau da, esateko, azken biltzar hori, horren adierazpen zehatza, musika eta erbestea. Musikarekin batera noski, literatura oso gertu dago, adierazpide literarioak eta horrela, kanten bitartez, bertsuen bitartez, tabar, baina hain zuzen ere, beti esan den bezala, edo azpimarratu, gehiegi igual azpimarratu den bezala, gerraren ondorio sortutako erbesterea, gerra zibilaren ondorio sortutako erbestea, oso nabarmen izan zen, ze pisu izan zuen erbesteratze horretan, alde literarioak, alde artistikoak, eta esan zuten bezala, Espainia ustu egin zen bere inteligentziaz eta bere artista eta literaturgile askotaz taola, baina musikarena esatako da horietako adierazpide bat, eta hori nolabait esateko gure aldetikan gutxienez jorratu gabe zegoen. Eta kongresu hau egin dugunean, konturatu gara hori
oso importantea zela, esateko alde hori jorratzea. Oso adierazgarria da esateako islarien artean izan genuen, nik uste dut hemen Euskal Herria mailan musikologia kontuetan persona importantenetako bat, hain zuzen ere berak zuzendu dulako 20 urtetan Eresbil artxibo famatua, John Bagues, eta honek esan zuen harrigarria zela, baina egia zen hori orain arte ez dela egin olako hurbilketa erbesteratze mundura musikaren aldetikan, musikologiaren aldetikan. Eta hau izan da gure azken biltzar hori, aste honetan, azken egunotan burutu duguna, eta nik uste dut gauzak ikusita guk beldurra genuen, batez ere kontrolatzen genitulako esparru literarioak eta bar, baina musikarena guretako zen pixko bat urrun gelditzen zitzaigun esparrua eta horrela, eta ikusi dugun beldurraz geunden hain zuzen ere, hau kongresu hori eramateko eta prestatzeko, baina burutu dugunean, konturatu gara izan dela, itxusia da nik esatea, falsa modestia delako, ez? Baina asmatu egin dugula, oso ederra atera dela, eta egitekoa zela, John Baguesek azpimarratzen zuen bezala. Eta hori dela eta, beti kongreso guztiak bukatzen direnean, prestatzen ditugun liburuak, akten liburuan olat izateko, eta kongresu honen ondorioz, hemendik urte batetara aterako dugu liburu bat, itzaldi guztiekin, emaitz guztiekin, eta oso interesgarria izango da. Hain zuzen ere, Baguesek esaten zuen, edo aipatzen zuen utxune hori neurri batean, zen ikusi dugu ere bai, hainbat gauza edo hainbat persona eta horrela ez direla egon. Ezinezkoa da 3-4 egunetako kongresu batean zera guztia jorratzea, baina izango dela aurrera paso nik uste dut importante bat. Hemen egitarauari begira, joan den azaroaren 21 asteartean abiatu zenuten Eider Mendoza aldu nagusiaren irekira ekitaldi hortako presidentziarekin, zuze egon zinen moderatzaile, baina hasierako hitzaldi kontzertu hori Melinda Burlaut izlaria eta piano jotzailearen eta Gorka Robles Alegriaren ahotsaren bidez egin zenuten, musika gatibua izenpean. Urrengo goizean abiatu zen nolabait Carlos Santamaria liburutegian analisirako espazio nagusia, eta hortik ja John Bagues Eresbileko kideare bazegoen bertan, ez? Nolabait horrelako kongresu bat egiterakoan, pentsatzen dut, ezinbestean pentsatuko zenutela Eresbilekin harremanetan jarri behar dugu, han dagoelako neurri batean kongresu honen, analisiaren zati bat behintzat, ez? Urtetako jarduna behintzat bazegoen hor euren eskutik nolabait bideratuta, ez Josu? Bai, Eresbil ere bai, nik ezagutzen nun eta ezagutzen genuen, hain zuzen ere, musika eta musikaren historiaren kontuetan eta batez ere musikoentzat egundoko artxiboa delako, baina izan da baita ere, nolabait esateko, sendotzea aldez aurretik genuen horren inguruko eritzia. Eta dakizuenez, edo jendeak ez dakit jakingo duen, baina Eresbil izan zen ere bai gauza xume bat, errenterin sortutako ekimena, Jose Luis Ansoreganak jarri zuen martxan 60ko hamarkadan, justu helburu batekin, biltzea partiturak gero esatako hor bertan zegoen Andramari koralak kantatzeko. Eta berehala konturatu ziren importanteagoa zela, partiturez gain biltzea musikaren inguruan zeuden material guztiak. Eta hori dela eta, gero diputazioaren laguntzaekin eta Eusko Jaurlaritzaren laguntzaekin taula, bihurtu da Euskal Herri mailan daukagun musikaren inguruan artxiborik importantena. Eta, hor daudenak, haien artean ez dako John Bagues, jubilatuta dago, baina oraindik jarraitzen du gauzak egiten eta horrela, hoiekin kontutan hartzekoa ezinbestekoa zela. Eta, benetan, asmatu egin dugu zen honek esatako John Baguesek lehenbiziko egunean egin zuen nolabait esateko ponentzi edo hitzaldi marko orokor bat, kokatzeko gero urrengo egunetan hainbat gauza aterako zirenak kokatzeko gauza horiek, eta oso interesgarria izan zen. Euskal Herrian baditugu beste erakunde musikaren aldetikan, alde batetikan esatako musikaia da oso presente dago hainbat ikasketeten, esatako magisteritza eskolan, eta hor dago baita ere Donostian, musikene goi mailako oso liburutegi onarekin, eta horrela, guzti horiekin jarri gara neurri batean edo bestean harremanetan, hain zuzen ere, gure kongresuaren berri emateko eta beraiek parte hartzeko.
Hemen Felipe Juaristiren erbesteko elurra lanean agertzen da testu bat. Erruak erro luzeak ditu, mina da eta ez jakintza, kontzientziaren giltza. Egon nahi ez dugun tokian egotea da erbestea. Elurra egiten du eta hotzak gorputzak hartzen, erbestea ez toki baita. Badago erbestearekin halako espazio filosofiko eta emozional bat, ez dakite horrek sorkuntza prozesuetan hainbat autoren lanetan izan duen eraginerako analisi espaziorik ere izan den nolabait musikologiatik eta teoria musikaletik ere halako eragine izan duen, ez erbesteak egoera emozional horrek sortu diren lan horietan, Josu. Bai, hori ere bai ikusi dugu zera biltzar honetan, izateako hainbat musikari erbestean zeudenak hor zor zituzten hainbat lan eta erbestea zeukaten edo erbeste egoera zeukaten abia puntu, akuilu eta motorra nolait esateko, bai? Eta erbestean bertan, bueno, denon kontutan izan beharko dugu gure historiari begiratuz esateko 19. mendean dugu Jose Mari Iparragirre, nola kanpoan zeudeneak herriminez ze kantak sortu zitun erbesteak eraginda. Baina hori maila guztietan ez bakarrik poeten artean, baizik eta musikarien artean eta horrela izan da iturri bat gauzak sortarazteko edo sortzen zituzten gauzak baldintzatzeko, bere testu inguru hori erbesteratzena edo bere egoera, bai? Eta hor badago ezinbestean, lehen aipatu duzu ez, literatura eta musikaren arteko lotura hori, aintzat edo analisipean izan zen dituzten autore ia guztiek esango nuke modu batera edo bestera, euren sorkuntzetan hitzak behar izan dituztela eta hitz horietan egon dela literaturarentzat espazio bat. Hala espalin bazen literaturgileekin harreman zuzenean zeuden kontestu kreatibo horietan eta hor ere sortzen da, ez? Pentsatzen dut zuen iraganeko aipatu duzun literatura analisirako jardun horrekin ezinbesteko lotura eta nolabait, zuentzat ere esparru logiko eta koherente bat, kongresu honekin, kongresu honen aurtengo gaiarekin nolabait lotzeko, ez? Bai, hombre, guretako esan dudan bezala hain zuzen ere Amaikabide elkartean gaudenontzat literatura helduleku bezala zen errezena eta logikoena. Baina kongresu honetan berrikuntza izan da musikaren adierazpidea. Eta esan dudan bezala baita ere, guretako hori zen aldapa gora beratzu bat, baina nik uste dut nahiko gainditu dugula. Eta kongresu honek hartu du, kongresu honetan hartu leuke gehiago musika adierazpide bezala, eta igual bigarren planu batean gelditu da literaturena. Baina, egonda ere bai itzladatuta. Hor, hainbat sortzaile izan dituzue Izpide, Regino Sorozabal, Jon Oñatibia, entzuten ari gara, Josu Kinenaren eskutan Aita Donostiaren lana pianoan, Gabriel Olaizola, Enrique Jorda Gaiastegi, Ramon Muguruza, Emiliano Zubeldia, Eresoinka abesbatza, eta Eresoinkara iristerakoan asko lotzen dira gainontzeko guztiak ere, garai askotan 20. mendeko lehen erdi horretako hainbat momentutan bat egiten dutelako, Gabriel Olaizola eta Eresoinka ezin banandu diren izenak dira, hor sortzen dira, ez? Halako lotura batzuk nolabait gure erbesteko musikaren historia idazten dutenak iaia euren kabuz, ez Josu? Bai, Gabriel Olaizola eta Eresoinka gauza bera dira, ez? Hori da. Berak bultzatu zuen, edo berak zuzendu zuen, Jose Antonio Agirreren bultzada. Baina, bai, hor bat egiten dute, edo onera datoz, zuk aipatu duzu ezatako Jose Antonio Donostia, bera erbestean zegoen, Toulouseen hain zuzen ere, eta Eresoinka martza jartzerakoan berarekin kontaktatu zuten, eta egon ziren berarekin Toulouseen, Gabriel Olaizola, eta Jesus Luisa, eta Enrique Jordak, eta horrela, ez? Baina, bat egiten zuten esateako, nolabait esateko, edo lotura egin zuten hain zuzen ere, Donostiak eta beste batzuek gerra aurreko hamarkadetan egindako ikerketa lanekin musikaren aldetik antabar. Adibide bat jarriko dut, esateko. Denok dakigu, 20. mendearen hasieran ibili zirela kantuak biltzen alde batetikan esateko Lekaroz aldean eta horrela Jose Antonio Donostia eta Bizkaia aldetikan ibili zen Azkue, Resurrección Maria Azkue. Biek batera edo balkoitza bera aldetikan osatu zuten euskal
tutegi haundia eta ederra, eta hain zuzen ere, 19. Zetozen kantak eta bar. Gero kanta guzti horiek, esatako, erabili zituzten, eman dezagun, erezeinkakoek bere kantaldiak egiteko taula. Hain zuzen ere, horiek egin ez balute aurreko urtetako lan hori, biltze lan hori, ezinezkoa izango zen esatako, erezoinkak izan zuen repertorio edo kanten bilduma izatea, eta hoiei esker egin zuten, eta denak bat egin zuten, edo nolabait esateko, hemen pizkundea deitzen dugun garaian, gerra aurreko pizkunde horretan, pizkunde horrek jarraitu zuen erbestean, hain zuzen ere, pizkundeko urtetan edo aurreko urtetan egindako lanari esker. Eta hor dugu, esateko, haien artean, Aita Donostia, edo Jorge de Riezu, edo Hilario Olazaran. Hilario Olazaran esateko, txistulari famatua, txistulari eta gaita, txistu eta gaitaren lehen metodoa idatzizuna. Hau erbestera juntzen ere bai. Kongresu honetan, utxune bat izan dugu, zen Aita Hilario Olazaranen zera, ez dugu landu. Baina saldu da, bera eta bera bezalakoak. Baina hori da, guzti horiek gerra aurrean egindako lana gero islada izan zuen erezoinkaren bitartez. Eta erezoinka eta horiek egin zituzten lan eder eta bikainak eta dotoreak eta Europako areto importantenetan kantatu zutenak, horiei esker izan ziren. Aurreko astean aipatu genuen Lucy Duran, etnomusikologo eta musika ekoizlearen hitzaldi hura. Irrati esatari ere bada Lucy Duran, bere ez dakit jarduna hainbeste esparrutan landu duen emakumea. Eta badakite izan zela nolabait ez, kongresuko mugarri horietako bat haren ekarpenak bereziki interesgarri suertatu zirela, eta ez dakite laburbiltzerik ote badagoen nolabait arke zuenera ekarritako ura Josu. Bai, nik itxusia da baita ere azpimarratzea gauza batzuk eta beste batzuk ez aipatzea, ez? Baina nik azpimarratuko nituzke hori, 3 goizetan izan ditugun 3 hitzaldiak. Bata, esan dudan bezala lehen, Jon Baguesena, nolabait esateko eremu edo ikuspegi orokorra planteatzeko, bigarren egunean hain zuzen ere hori Lucy Duranek egindakoa, eta abia puntu izan zen, gainera hori, bere aitaren Gustavo Duranen pertsonalitate edo biografia berak jorratu zuen. Baina azpimarratuko nuke, alde batetikan, personaia hau, berak izenburuan jarri zuen bezala, ertz askotako personaia poliedrikoa dela, politika aldetikan, musikaren aldetikan, eta bar, eta gainera, ibili zen erbestean leku ezberdin askotan, eta bar, eta oso personai nolabait esateko aberatza, berak ja badauka bere biografia, gertatzen dena da biografia, edo liburuak azaltzen dire, eta gero desagertu egiten dire, eta gelditzen dire bakarrik adituen eskutan, eta ez da oso ezaguna, baina, eta emakume honek zera egin zuen hitzaldia lagunduta Samuel Diz musikariarekin. Eta gertatu zaigu, kongresu honetan ere bai, ditugula aldi berean musika ikertzen dutenak, baina aldi berean musikariak direnak. Eta honek esatako gitarra jotzen du, mutiko honek, Samuel Diz honek, eta orduan tartekatu zituzten pasarte biografikoak musika piezekin, hor bertan, ez? Eta izan zen zoragarria. Eta bestaldetikan, esan behar dut, eta autokritika edo ez dakin zenolako kritikak behar dugun. Baldin badator onera, Euskal Herrira, Lucy Duran bezalako persona bat, etnomusikan oso importantea dena mundu mailan, eta hemen ez dauka inungo oihartzunik. Nik hori salatu nahi dut, nolabait esateko. Medioetan, hain zuzen ere, irratietan desente atera gara, hemen lekuko, nolabait esateko, eta oin, baina medio idatzitan utzaren urrengoa, ez da lerro txiki bat ere. Bakarrik, zera, aldez aurretik prestatu genitun prentsa oharrak, azaldu ziren 2 medioetan, eta kitxo.
Eta gero, naiz digitalean ere bai, azaldu zen zera ohar potente bat, baina gero idatzietan, eta nik, lotzaz ikusten nunola zetako luzi hemendikan pasatu da eta horrela, eta ez du inungo oihartzunik izan, ez da lerro txiki bat ere. Eta aipatuko nuke ere bai, 2. hitzaldia, hain zuzen ere, Faustino Arantzabalek egindakoa, dantza munduaz, erbestea eta dantza munduaz. Baita ere, Jon Bagoesen antzekoa izan zen, hitzaldi orokor bat, nun jorratuzun hori, dantzen mundua, ez bakarrik ere soinkan baizik eta beste adierazpidetan eta horrela, beste bidetan izan zuen oihartzuna erbestean. Eta baita ere, hau hemengoa da, etxekoa da, ez? Bai, Kresalako Donostiko taldekoa eta horrela, baina oso maila handiko hitzaldia eta orokorra izan zen, eta gero izan dire beste aportazio batzuk, baina nik 3 horiek azpimarratuko nituzke. Eta berriro dut, nik uste dut, asmatu egin ditugula izlariekin, eta hitzaldiak izan dire alde horretikan oso onak. Hor, Luzi Duranen arira uste dut, eta entzulean olbait kokatzeko, egia da hemen informazio asko dagoela, eta aipatzen dugunean Gustavo Duranen alaba dela, eta Gustavo Duranen musikatik analize egin zuela, Gustavo Duran ere kokatu behar da, testu inguruan, Bartzelonan jaioa, musikari erraldoia, oso gazte Madrilen, ez dakite, Buñuel, García Lorca, garai hartako elite kulturalekin harremanetan, uste dut Manuel de Fallaren ikasle izan zela Gustavo Duran, erbestera joan, militar aritu zen, Republikar bandoan, badauka historia ikaragarria, eta historia horretan guztietan musika tarteka eten egin beharra, erbestea tarteko, eta gatazka militarrak tarteko, ez? Eta bada oso personaje interesgarria, eta haren alaba, ziurrenik zuk esan duzu, ez? Musikologian, mundu mailako referente horietako bat, ez da edon horrez. Beraz, horre, eman dira oso, ez dakite, analisi mamitsuak, interesgarriak, ez dakite, bertaratu den jendearen aldetik ere gustora geratu zareten, akaso, publikoaren goxotasun horrek ematen du edabide batzuk eman ez duten atentzioaren, olako konpentsazioa edo, zentzu horretan zenolako harrera izan duen kongresuak, Josu? Kongresu gehienek jendearen aldetikan oso oihartzun eskasa dute, baina hori gertatzen da, ni guain dela gutxi esatako egon nintzen Parisen udaletxean bertan, Parisiko udaletxean bertan egin zen nazioarteko kongresu batean, eta gure kongresuan baino jende gutxiago zegoen. Ez dakit zergatik, igual goizetan jendeak lan egiten dulako, edo ikasleak unibertsitatean daudelako eta horrela, baina, izan zen nahiko jende, nolabait izateko, oihartzuna izateko jendearen aldetikan, eta ez izateko hori, izlariaren aurrean 3-4 persona bakarrik, hori beti da pizko bat tristea. Eta beste aldetikan, aipatuko nituzke esateko, burutu ditugun ere bai, ekimen hitzaldi kontzertu nahaztuta ekimen horietan oihartzun handia izan du, esateko aurreko saioa egin genunean Donostiko diputazioan edo Gipuzkoako diputazioan aretoan taula, bai beteta zegoen, eta batez ere ez bakarrik beteta zegoen, baizik eta burutu zuten kontzertu hitzaldia Melina Buglod eta Gorka Roblesek astindu zizkikun bihotz guztiak, unkigarri esan zen. Horiek tartekatu zuten hitzaldia eta kantak, Melina Buglodek jotzen zuen pianoa eta Gorka Robles tenoreak katatzen zituen, eta benetan, izan ziren kantak 5 pasai hizkuntzez berdinetan, eta gehienok supoatzen dut horrezatako alemaniera ez genekien eta horrela, baina unkituta esatako gizon horrek alemanieraz hainbat kantak kantatu zitulako hain indartzu eta hola. Eta alde horretitekan, esateko, egun horretan, hasierako egun horretan, areto beteta egoteaz gain, izan zen ekitaldi oso indartzu eta oso ondorekatua, jakintza zientifiko eta oihartzun musikalen aldetikan, hola ezteko. Analisia egiten hasita agertzen dira hainbat
kokapen, esaterako, Hernani oso presente dago hainbat autore hernaniarrak izan direlako, eta horrek badauka, itzaldietako batek hain zuzen ere Hernanitik Valparaisora aipatzen du, Ramon Muguruzaren lanean oinarrituta, lehen aipatu dugu Gabriel Olaizola bera ere, hor badago, nolabait, abia puntuetako bat, eta nora jo aztertzerakoan agertzen dira, La Habana, Valparaiso bera, Chile, Kuba, Frantzia oso presente, exilioaren lehen harrera herrialde izan zelako momentu batzutan, erbestearena. Hau literatura aztertzerakoan, beste kongresuetan analizatzerakoan, aztertzerakoan, puntu berdinetara iritsi zarete alegia, Amerika Latina, Frantzia izan dira gure erbestearen kokaleku orokorreta beraz musika eta literatura, testu inguru horietan sortu dira edo egonda alderik nola baiten musikaren analisi hori egiterakoan? Bai, berdintzuak izan dire, hain zuzen ere hori, badire beste erbesteraldi batzuk, 19. mendekoak eta horrela, baina beti errepikatzen dire hori, guretako Euskal Herriko jendearentzat hain zuzen ere gertuena da beti mugaz bestaldeko lurra, Frantzia edo iparraldea deitu dezakeguna, lehen aipatu dugu Jose Mari Iparragirre, horrek Hendaian bertan hainbat kantatu zituen edo Hendaia zeukan izpide eta horrela, eta 19. eta 20. mendeko gerra zibilari dagokionez biztan dago gure lehenbiziko erbesteratuak, bai Irungoak, bai Donostikoak edo gero Bizkaiko portuetatik atera ziren umeak eta horrela, gehienak Frantzia aldera jo zuten, eta gero behin betiko erbesterea gauzatu zenean, alde batetikan Frantzia zegoen, eta beste aldetikan bigarren erbesteraldi bat hasi ziren batzuk egiten Amerika aldean. Eta Iparragirrek 19. mendean egindako bidaia nola izateko Ameriketara, ja migrante bezala edola, baina errepikatu zuten, eta kontutan izan beharko dugu, hain zuzen ere, esatako gure gerra zibilaren erbesteratuak iristen direnean Amerikara, elkartzen dire, hain zuzen ere, 19. mendean jundako erbesteratu, baina baita migrantekin. Esatako hor martxan daude hainbat euskal zentro tabar, Laurak bat, Montevideon, Buenos Airesen, Txilen ere bai, eta bai, Valparaiso aipatu duzu, oso importante izan zen esatako, Winnipeg barkuarekin eta beste barkuekin bitartez, jun ziren nola izateko Txilera erbesteratuak. Eta hor bat egiten dute, eta bai, literatura mailan edo beste testigantza mailan agertutako toki hoiek musikan ere errepikatzen dire. Eta lehen aipatu dut, Hilario Lazaran, hau erbesteratu zen Txilen, Jorge de Arriazule, Karostik, juntzen Argentinara, Aita Donostiak gelditu zen Frantzian, baina nun, gelditu zen Toulouseen, ibili zen gero Zaran, eta bar. Eta bai, errepikatzen dire lekuak, eta errepikatzen dire egoerak, baina hori, kongresu honetan guk landu dugu musikaren aldetikan, baina bai, errepikatzen dire testu inguru eta hola. Testu inguru ezberdin batzuk suertatzen dire. Esan nahi dut, konzentrazio eremuen fenomenoa, esate baterako, zuk aipatu duzu Hernanikoa, eta Hernaniko kausoa da Ramon Muguruza. Ramon Muguruza esatako honek ezautu zitun hainbat konzentrazio zelaia, Argeleskoa edo gero Gursekoa. Eta hor esatako bilekutan sortarazizun talde bat, musika talde bat, koro bat. Oso polita da horren historia, esatako Argelesen iritzi bere zain laizter, oaindikan barrakoiak egin gabe eta horrela, edo egin berriak, eta honek martxan jarrizun koro bat, Eusko Ametza. Eta oso nahomen zen, zeren atera ziren zelaitik kantatzeko Perpiñan aldean taula, kasino militarrean tabar. Eta ditugu oso interesgarria hoien programak taula. Euskal kantak, lehenia esan dudan bezala, oiko kantak taula. Baina, ze testu inguruan, konzentrazio zelai batean, 19. mendean ez zituzten olako konzentrazio zelaiak esautu. Eta, igual erbesteratze mugimendua apalagoa zen. 20. mendekoa zen asko zaundiagoa. Nolabait esateko gizarteko sektori guztiak edo adin guztietako jendea jun zerbestera. Eta testu inguruak
larriagotu ziren, hain zuzen ere, berehala hasiko zelako, edo hasi zelako, bigarren mundu gerratea. Eta horrek biderkatu zituen esatako ahaleginak juteko Amerika aldera. Bueno, 11 bide elkartearen inguruan hasi gara elkarrezketa honetan, eta Euskal Herbesten kultura aztertzen duen elkarte honek jakinarazi behar dizuegu, liburu eta lan, entsegu, analisi asko egin ditu, azken horietako bat aurkeztu duzue, 11 bide taldeko kideen Ricardo Tejadaren ensaio en el exilio, baina horretik lan asko ere argitaratu dituzue. Entrevista honen hasieran Josu Txoka esan diguzu, azken kongresu honen ondorioak ere bilduko dituzuela, hori da nolabait esateko akaso 11 bide elkarteren hurrengo proiektua, ez dakit noizko eta nola aurreikusten duzuen lan hori? Pues ohiturari helduz, 2 urte barru egingo dugu beste nazioarteko batzarra, oraindikan ez dugu erabaki edo ez dugu pentsatu zein izan den ardatza, lehenbiziko sintagma da hori erbestea, falta zaigu bigarren sintagma. Erbestea eta bigarren sintagma hori oraindikan ez dugu erabaki zeren hori. Orain egingo dugun bilera izango da batez ere kongresu honi itxiera emateko, balantzea egiteko, prestatzeko kongresu honen ondorioz aterako den liburua, bai, oso importantea da hori, biltzea kongresutako hitzaldiak liburu batean, eta orduan, bueno, pues hasiko gara gogoeta egiten, ea zer izan daiteken gure hurrengo kongresuaren gaia. Euskal Herbestearen kulturan interesa duenak entrevista gustora entzongo zuen noski, eta 11bide.eus webunean ere elkartearen publikazio, lanak eta bestelakoak jarraitzeko aukera izango du, eta bide batez oraintxe aipatu dugun lan honen etorkizuna ere, bertan emango dute ezagutzera, baina Josu Txokak agurtu horretik zerbait gehiago esan nahi dugu. Bai, hain zuzen ere gure web horrian ere, ez dakit noiz, baina Laster supatzen dut, jarriko ditugula ere bai, esateako Gipuzkoako diputazioan egin zen lehenbiziko saio hori, zeren filmatu zuten, bitarte guztiekin diputaziokoek eta horrela, eta hori jarriko dugu ikusgai eta entzungai. Eta gero hitzaldiak segurazki ere bai, grabatu genitulako unibertsitateko aretoan, horiek ere bai gure web horrian jarriko ditugu ikusgai eta entzungai. Baina azpimarratuko nuke batez ere hori, hasierako bertan Melina Buglo eta Gorka Roblesen kontzertu hori. Ondo, supatzen dut, teknikariak etorri zirelako eta horrela filmatu eta ibili ziren mikrofonoekin frogak egiten eta hola, eta oso ederra izan zelako, pianorekin eta horrela, hori egongo dela ikusgai eta entzungai gure web horrian. Josu Txoka 11bide elkarteko kidea eta musika eta erbestea kongresu honen antolatzaileetako bat izan dugu gurean. Eskerrik asko gurera informazio guztiak hartzeatik, Josu, jarraituko zaituztegu gertutik, eta esan da bezala, informazio gehiago behar duenak ere badu webunean aipatu dizkiguzun publikatuko diren lan horiek guztiak jarraitzen joateko aukera. Mila esker eta laizzer arte. Mila esker zuei. Eta oraintxe Aita Donostiaren eta Josu Kinenak pianoan jotako Malkoa, Lagrimas pieza honekin, egingo dugu, eguerdiko 11 karte daukagun bidetxoa, informazioaren ariari heldu horretik. Eta hementxe ari ginen, Josu Txokarekin oraindik erizketan, baina bagoaz esan da bezala estudio zentraletara azken ordukoaren bila, antxe dugu eta prest Egoi Belategi lankidea, eta bera entzun moduan ere bagara. Egoi Belategi, egunon? Egunon baita zui ere, azken ordukoa, elkartasun arlotik datorkigula astelehen honetan,
Ipar Euskal Herriko Azkurri Bankuak eskainitako behin-behineko datuen arabera, iaz baino ehuneko 5 handiagoa izan delako aurtengo elikagai bilketa. Elkarte honen bilana baikorra izan da beraz, 117 tona bildu dituztelako joan den asteburuan 80 bat saltoki baino gehiagotan jarritako bilketa guneetan. Lehen balantzea hoi Ipar Euskal Herritik datorkiguna, esatea, jenari bilketa hori ere egin dela Hego Euskal Herrian egunean zehar, espero ditugun bertako balantzearen datuak jasotzea. Baina beste iragarpen bat ere egin behar goizeko ordu honetan, EH Bilduk Euskal Autonomia Erkidegorako hauteskundei aurre nola egingo dien aztertuko baitu, gaurko mahai politikoan independentistekin hautagaitzari buruzko berritasunak espero dira. Zentzu horretan gogora ekarri behar pasaden astean bertan iradokizuela Arnaldo Otegik errelebo beharra zegoela alderdian. Ahora también falta por saber si Urkullu se va a presentar o no, porque esto es una incógnita que también circulan muchos rumores al respecto, ¿no? Pero no es lo importante quiénes nos vamos a presentar. Para mí lo importante es, en este momento histórico, qué va a poner cada cual encima de la mesa, y creo que el país necesita que se abran las ventanas. Faltan los candidatos de las dos principales formaciones de este país. Es curioso, sí. Por su tono diría que no va a ser candidato. Bueno, no lo descarte. EITB ez zuen bere hautagaitza baztertu eta agian astelehen honetan ezagutu ditzakegu xehetasun berriak. Ez ustekorik ezean, ala izango da eta gainera esan behar dizuegu eguerdiko 12etan zuzenean bat egingo dugula EH Bildurekin ordu horretarako agerraldia deitu baitute Donostiako egoitzatik. Baina Euskal Autonomia Erkidegoko hauteskundez gain beste gai garrantzitsu bat ere aztergai izango du gaurko honetan koalizioko mailak hezkuntza legea erabat desitxuratu baitute EAJak eta PSek zuzenketen bidez. Eta independentistek iradoki dute ez dutela babestuko. Gaurko mahai politikotik aterako da oinarri sozialari bideratuko zaion galdera eta proposamena ez ustekorik ezean hezkuntza legearen aurka egiteko helburuz. Eta agur esan baino lehen, informazio praktikoan sartu baino lehen jakinaraztea baitere, lan uste berria izan dutela Bilbobuseko langilek gaur goizean 4 orduko geldialdi bina egingo dituzte hitzarmen kolektiboaren alde. Asteazkenean beste greba egun bat deitu dute eta abenduaren batean abenduaren lehen 3 asteetan, ongi esan behar, beste 3 greba egun egingo dituzte. Gaurkoari begira, goizeko 8:00 12:00 eta arratsaldeko 4:00 arratsaldeko 8:00 deitu dituzte lanuzte horiek Bilbobuseko langilek. Orain bai, informazio praktikoa errepidetara begiratzea azkar batean, eta badirudi kotxe baten istripoa izan dela A8 errepidean duela 55 minutu, Bilbo parean izan da, herri bat itxi behar izan dute horren ondorioz Kantabriarako norantzan dezenteko autopilaketak osatu direla puntu horretan. Azken ordukoa dugu puntu horretatik, dagoeneko herri guztiak zabalik daudela, baina oraindik ere trafiko motela mantentzen dela puntu horretan. Esan bezala, Bilbon AP8 errepidean, A8 errepidean hobeto esan da, eta Kantabriarako norantzan. Goizeko 11:03 minutu hementxe utziko dugu konexioa berriz ere bigarren kafeari, gu bueltan eguerdiko 12:00 eta esan bezala dena ongi bidean EH Bilduren agerraldiarekin bat egiteko. Gero arte. Eskerrik asko Egoi Belategi, guk aurrera egingo dugu. June, zuk esango zenuke Leiotik begira? Udazkenean garela edo neguan garela? Nik orain esango nuke neguan, baina urdina ikusten detelako dena, eta hola euria, eta ez detelako mendirik ikusten. Udazkenean gara, baina udazken koloretaz gozatzeko akasotzi guain beste geratzen, eta Akaitz Sarasola gurean da, zuzen ere, udazken kolore hoien jatorria eta zientzia azaltzeko. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz eta zoroit eta iganau. Udazken koloretan landen lurrinak zeharkatuz. Normalean ibilbediren basozain kantuarekin abiatzen dugu Akaitz Sarasolaren tartea, baina gaur zer esango dizuegu, udazken kolorei buruz hitz egin nahi zigula esan digunean, pentsatu dugu, hau baino kantu egokia gorik etzegoela. Erizpean hor pondoa
orbelaren. Egun honak aitz. Egunon. Eta ongi etorri berriro, bigarren kafera. Eskerrik asko. Eizu, udazken koloretaz hitz egin behar diguzu, baina horrelaxe botatzen dizkigu, lerroburua, titularra, hauxe gaia, eta gero hemen izaten gara, eta nondik, nora. Gehiagik kontatzea dizuet ez dizu ilusik ingo. Hori egia da. Azkenekoan ere, Ibis eremitari buruz aritu hartzen nola jakin genuen, eta gero flipatu genuen, hemen migrazio eta gaztien para motorraren atzeko historiarekin, eta tira, udazken koloreak horrela esan da gertu geratzen zaizkigu. Erresago kokatzen ditugu, badakigu udazken kolorea berez, zer den edo hori uste du? Gaurkoan, udazken koloretaz mintzatzen garen, eta batez ere Beniton kanta konto esaten bezala, orbelaren koloreak landuko ditu. Aurten naiz da udazkena urtero bezala sartu gean, urriaren amaieran, udazken meteorologikoa bintzat behan dugu etorri zaigo. Urriaren bukaera alde arteneko klima raro eukideu. Baino, arbolan eta zuaitzen koloreak ja hasi die, ja ikusten ditu. Orduan, gaur hitzein nahi detena da pixkat koloroien zergatia. Zergati dauzkia koloroiek eta zertarako dira, zerbaitetarako baldin badia. Helburu bat dute beraz, edo izan dezakete? Izan dezakete. Kolore hauek azkenen urte guztin berdea ikusten duen zuaitz, urtearen atalik goxoenean berde ikusten dituen zuaitz hauek, kolore aldatze honek arrazoi esango genuke ekonomiko bat daukela. Zuaitzaren aldetik ekonomikoa, guk ez dugu lertzen ekonomia mota hoi. Baina, dakizuen bezala, zuaitz batek edo landare berde batek fotosintesia egiten du. Fotosintesia da CO2 eta eguzkia erabiliz, oksigenoa, guk arnasteun den oksigenoa sortzea. Eta hortarako, hostoek berdetasuna ematen dioten zelula bat dute, o elementu bat, hobeto esan da, dala klorofila. Klorofilak laguntzen du prozesu hontan, eta banatu dezakegu zuaitzen evoluzio aldetik bi erabaki hartu zituzten zuaitz mota daude. Alde batetik, esan zutenak, klorofila urte guztin mantenduko deu, neguko izpi txikiak ere aprobetxatzeko fotosintesia iten deun iteko, eta beste batzuk esan zutenez. Gutzako beto da, fotosintesia urte guztinin baino urteko atal baten, hau da, udaberria, udara eta udazkenean fotosintesia itea, eta neguan, arrisku gutxiko eukitzeko, hostoak kenduko diteu, hostoak, ez klorofila, hostoak kenduko diteu, haizea, elurrak gutxigo eragiteko. Azkenen guk imaginatu behar deu, hostoak pisu hartzen dutela. Eta elurra egiten duen lekutan, edo haizea handia da bien lekutan, hostoak bela ontzi baten funtzioa egiten dula. Orduan, hostoa urte guztin mantentzea erabaki zuten horiek, klorofila urte guztin mantentzen dute, baina ez di hain nolabait esateko efizientek urte guztin. Azkenen, kontuatze bakia dira, azikula deitze zaie hosto mota horiek, pinuak eta izeiek dituzten hosto horiek, hosto txikigok, eta azalera txikiago hartzen dute. Baina urte guztin ditu aukea fotosintesia. Gero askotan mito bat, izeiak, aginak, pinuak, hostoa inoiz ez du botatzen. Ez, hori gezurra da. Hostoa botatzen du, baina guezgea kontuatzen, dena bateaz titulako botatzen. Udaberriaren bukaera normalen botatzen dute. Baina, bueno, gaur beste talde hortaz hitzein nahiko genuke. Hostoak klorofila galdu eta koloreak hartzen dituztelako. Klorofila, lehen esan duen bezala, ekonomia kontu baten barrunen sartzen da, hau da, klorofila zuaitzai sortzea asko kostatzen zaio. Da, nolabait esateko, botaniko divulgatzaileek esaten dute dela elementu oso galesti bat. Orduan zuaitza saiatzen da beti klorofila hostoak bota baino lehenago jasotzen bere reserba bezala adarretara. Hau da, neguan galduko ez ditun ataletara garraiatzen eta hostoa galtzen dutenen beste material batzuk, beste elementu batzuk usten ditu hoston. Elementu hau die guk kolore bezala ikusten diteunak. Klorofila hola urtero
zati txiki bat bakarrik sortu beharrauke. Udaberrian osto berritzen nahi danen, osto berri hoiei klorofila zarra sartzen die, eta gero pues, odolan kasun bezala, ezta? Zehoze falta balima da pixka produzitzen du, baina ez dauke odol guztia edo ostotako behar duen klorofila guztia sortzen. Ez dakit ulertzen zaiten... Usteet bai? Gutxi gora bera bai, ezta? Ba, kolore hauek klorofila kendu ondoren, gehatzen dienak normalen izan daitezke gorria, horia eta marroia. Eta klorofilak berdea ematen duen bezala, klorofila da elementua, horia ematen dutenak die karotenek dia laranja ematen dutenak, azenarioak dauke karotenopil bat horregatik da, guk ezautzen duen azenario behintzat laranjak, eta horia ematebuenak die xantofilok deitze zaienak. Ados. Eta gero, hirugarrengo kolore badao, dala gorria. Eta gorria da antozianina izeneko elementu batek sortzen duna. Nahiko nuke guain pentsatzea pixkat, ze zuaitz irudikatzen dituzuen, geho bukaeran esango izue zergatik indizuten galdera hau, baina ze zuaitz imaginatzen dituzuen, zuaitz bat osto horik dauzkela esaten deunen, zuaitz bat osto marroia dauzkela esaten duen, eta beste bat osto gorri dauzkenen. Ostras, ez aia. Azterketa da. Bai, batez ere hola kaleku mexomarra ganontzako eta zuaitzak osondo desberdintzen ez zitu nontzako. Baina ja erantzun behar dugu? Ez. Bale. Pentsatu bakarrik. Bale. Pentsatu. Bale. Eske, hain eta pagoak ze egiten du, eta lizarrak ze ititu da. Bueno, gero esango izu. Gerorako. Gure koloratzaien arteko azterketa zaienetako, Claro, noski, zu musikan aditu azearako, baina maialenteia bidek egiten ditun galdera batzutan. Bai, egia da. Kolore hauetan, normalen horia eta marroia, gutzako die oikoenak dien kolore. Inguruko zuaitzetan fijatzen bali magea bintzat. Eta gero da hon, esan duen bezala, antozianinak sortzen duen kolore gorri hoi, ustezan garai baten zala klorofila kentzen denen, ostotatiken gehatzen den kolore bat. Best, horia eta marroiaken gertatuko zen berdina. Baina zientzialari batzuk, deskubritu zuten, zuaitzak norberak propio sortzen duen kolore badala. Eta guain dijoa galdera zagai bat. Zergatik zuaitzak ostoak bota behar ditun momentun sortzen du elementu bat, antozianina, gero galdu ingo balin badu. Eta erantzun hau erantzuteko, zientzialerek deztia edos jartzen urrun zoi estizu galdeteko. Eskerrak. Kontatuko izkizuet dauden bi hipotesik. Ados? Naizta bigarrena dan gaur egun konsensu gehiena sortzen duna. Onartuena edo. Alde batetik, lehenu esan deu, ostoek galtzen duten klorofila egabe ezin dute fotosintesiain. Baino, klorofila galtzen nahi dien prozesu hortan, dago, klorofila zati bat fotosintesia egin, da beste bat fotosintesia ezin du nahin. Horren ostoak hasten die, nolabait esateko erretzen, falta zaielako, ze klorofilak egiten du eguzkiaren aurkako kremak eta egiten duten funtzio antzekoa. Orduan, klorofila galtzen duen ostoa erretzen hasten da. Eta ez erretzeko, zientzialari batzuk bultzatzen dute teoria hau dela, antozianinak sortzen dituztela, klorofila guztia ondo berreskuratzeko zuaitzak. Eta klorofila zati txiki babalin badade ez galtzeko. Beraz, nolabait ostoa hipotekatzen dute. Bai, iten dute, ostoa hipotekatzen dute, benetan urrengurten behar duten materialoi klorofila ondo berreskuratzeko. Bestela galtzeko arriskua da. Eguzki gehiagin horri fotooxidazioa ditzen zaio. Eguzkiaren bidez gertatzen den oxidazioa. Ados? Eta bigarrengo teoria, eta lehenu esan duten bezala, konsensu gehiena daukena, da intsektuetatik babesteko iten dutela. Hau da, guk ulertu behar deu, intsektu batek zuaitz bat ikusten duen, landare bat ikusten duen, dala pixkat ahulagoa, guk ez dugu ulertzen, baina animali askok, eta eiztariak dien animalike, animali bat ikusten dutenen ahulagoa dala horren gana juten, errexagoa dalako, energiaren ekonomia, berdina. Pues bitxok, intsektuk berdina egiten dute, intsektu belarjalek ikusten dutenen zuaitz bat, landare bat ahulagoa dala horren gana juten dira. Orduan, zientzilari hauek esategue, intsektuk ez juteko ostoa eroitzear dauden zuaitzeta antozionina sortzen dutela, esateko beda, nik kolore gorri bat sortzeko kapazitatea dauket, intsektu belar jale kontuz, zeka hau jaten bali mazu,
zutzago txarra izangoa. Aha. Hasieran uste zuten kolorea bakarri sortzen zutela, gero kontuatu zien kolore gorrian anteozianinan sorrerarekin batea fenolikoak, konposatu fenolikoak sortzen ditula zuhaitzak, hau da, konposatu bat, nire irakasle batek beti esaten zen konposatu fenolikotaz guatzen guatu behar dola ardoan oitaninok die, baina antzeko gauza da. Egur zapore hoi, ezta? Intsektuk belarra jana nahi dute, ez dute egurra jana nahi, orduan, osto batek zapore txarra bali mauk ez du jango. Ados. Eta orduan, zuhaitzak, teoria honen arabera, hipotesi honen arabera, esaten du, zuhaitzak kolore gorri bat sortzen dute, ostoak ez jateko erori aurretiken. Eta intsektuetaz babesteko. Hipotesi honek, ez duna kontun hartzen da, intsektuk ez dituztela kolore guztik ikusten gu bezala. Hasiera baten etzun kontemplatzen bintzat zati hau. Intsektu belarjalek esaten da berdea eta urdina bere izten dakitela. Baina azkeneko urtetan indien hainbeste ikerketan arabera ikusi dute berdea eta urdina ezautzen dituztela, baina badakitela gorrian gana ez dutela joan behar. Hau da, glaziazioan garaitiken evoluzion sistema hontan, hain ondo evoluzionatu dute, zuhaitzko osto gorria ematen duten zuhaitzak, udazkenen, eta intsektu belarjalek ikusi dutela kolorea ezautu gabe, bereizten kolore bat, jatea ez daukean kolore bat, jatea daukean koloretik. Wow. Baina pixkate batzutan gure zentzuek interpretazioa egiten gauza batzuk ere sentitu egiten ditu, ez? Gizakiok edo animaliek orokorrean, ez? Ez da egit beldurra usaitzen dute den, gaian bai, ez? Hormona mugimendu batean daiteke, baina, bueno, nik nolaiteko zentzu hartzen diot, teknikoki ikusial izan gabe ere, hori sentitze, ez? Bai. Goiurik esan duen musikaren gaia, eta pixan musikara ekarrita gizakiok adinarekin frekuentzia altuenak, aguduenak galdu egiten ditugu. Nik adinagatik ja, 5.000 hertziotatik gorako frekuentziak genituzke entzungo. Eta hori batzutan, igual, entzulari bizitza normalean gertatu zaio, mugikor kargadore merke bat jartzen baduzue korronte elektrikoari intxufatuta, batzutan egiten dute olako baina oso goran dagoen bat, eta ziurrenik zuen inguruko jende gazteenak, izan seme-alabak edo danakoak entzungo dute, eta zuek 50 urte baditu zuen entzule, igual ja, hoiek ez dituzue entzungo. Eta hor bidean galtzen goaz, ez? Nire lagun batek, soinuan aditua dan lagun batek esaten du, berak entzun ez dituela entzuten, baina sentitu egiten dituela. Eta, bai, eta esaten bai, eta, bai, ze hor airea dago eta espazioa dago, frekuentzia horiek daudenean edo ez daudenean. Eta, esango nuke, akaso pitidori ez duela entzungo, baina ari soinu bat emanezkero 10.000 hertziotatik gorako edukia duena, ez? Eta ez duena, antzemango lukela. Uste dute, bai, baina tiro. Nire laguna intsekto bezala izango da beraz. Amaterraren lurra ez da jabego bat, ari gara entzuten, oso disko egokia akaitzen gaiak girotzeko, Ama, lurra ez da jabego bat, patxamama, zuhaitzaren ostoak, izan ala ez izan, zentzuak, euren izenburuetan eta gaietan natura oso presente eta oso erdigunean dute, eta benetan lan oso gomendagarria da. Izu, ni orain utzi naue akaitzek aztergeta gogoarekin, Dabil, esan duenetik pentsatzen, zeinek hartzen duen hori kolorea eta zeinek ez. Nik ideia batzuk badauzkat, baina nik ustut, pagadiak horitu egiten direla. Baina izuk, gero, esan gero. Orain. Nik esango nuke pagadiak horitu egiten direla. Horia ginkoa, ez? Ginko biloba... Baitare. Ginko biloba horia bihurtzen da, eta... Gaina hor bago hori bat, hori naranja ezten hori bat, baina hori hola mostazadun bat. Bai, gero kolore tonalidade diferente dauzkea. Beraz, esan dezakegu, naizen kolore korporatiboa udazkeneko pagadi baten kolorea dela. Izan leike, bai. Pixat poetikari leku egiteatik.
ez dakit, Iñaki Soto entzuten ari balin bada, badakit Digarren kafea entzuten duela, agian betxatuko, bai, naizen kolorea udazkeneko pagadi baten da. Bueno, eta ez bazai gustatzen, beste paralelismo poetiko bat bilatuko dugu eta aldiz. Jinkoa oso politxa da, dibidez. Jinkoa ere bai. Jinkoa oso politxa da, bai. Jinkoa de bi kolore hartzen ditu, bero badauke horian ondoren beste kolore bat. Egia da beste hori ez dela berez kolore bat. Da horioi xantofila eta karotenok berreskuratzen saiatzen diede baita, zuaitza naizta ez dituzten hainbeste behar merkeago dielako, ekonomikoki, nola bai esateko, eta orduan zuaitz bati berez berdin zaio osto hori bat botatzea, baina bai saiatzen dela osasuntxu balin badago, bintzat berreskuratzen xantofilo eta karotenok. Orduan, azkeneko kolorea gulurren ikusten deunen, bai jinkoak normalen bai botatzen ditula osto hori asko. Baina pagoak adibidez, osto horik dauzkela udazkenen, lurren ikusten deun horbela ez da horia. Ez da horia. Da marroia, eta hori da zuaitzak ondo aprobetxatu ditulako barrunen zeuzken elementu guztik. Eta argitzeko kolore gorria ematen duen osto gorrik dauzken zuaitzik ez duzu esan. Artea. Ez. Lizarra gorrituko da, ez? Ez. Ez da ere. Ez da. Izan daiteke gorriska bat, baina teorian guain esplikatu. Ja, hola, gorria, bai, visualizatzen ari, naiz, baina ez da egizezoiz den. Astigarrak ematen du. Edo aritza amerikanoak. Eta arrazoi konkretu batengatik. Eta haude evoluzioakin lotura dauke. Zuek visualizatzen balin bat zuek geografian, ez dakit, DBH-en edo batxillergon ematen genuen mapa bat, gizarte zientzietan, geografiakoa Europan mendikatek daude ezkerretik eskubia edo eskubitik ezkerrea. Eta Asian, eta Ipar Ameriketan, eta Hego Ameriketan ere bai, daude goitik bera. Honek arrazoi badauke, tektonikoa, baina hortan ez gira sartuko, baina evoluzioan asko erakin du honek. Hau da, glaziazioa etorri zanen guain dela 11.000 bat urteola, Ameriketako eta Asiako espeziek lortu zuten iparraldeanak zeudenak jeistea leku edo klima egokiagota. Azien bidez, eta esporen bidez, eta etzien zuaitza moitzen hasi. Baina nola bete ulertzeko esatea, espeziak moitu intzien beraldea izotza aurrea zijoan eran. Europan hori ezin izan zan pasa. Hau da, Europa nola dauden ezker eskubi mendikateak, espezie bat aiatze zanen mendikate horren talka egiten eta izotze etortze zanen desagertu itezan. Edo pasatzea lortze zutenak, pasatze zian, hotz haundik pasa ondoren, ahulduta, baino, hotz hauek, espezie belarjale hauek desagertu arazin zituzten. Hau da, migrazio hontan, nola bai esateko, aurreko kasteko migrazioekin lotura eukita, Alpeak eta izan ziren barrera bat espezie honentzako, ez da, zorri mota bat. Eta zorri hau nola ezin izan zuten hegoalderaino etorri. Eurak elikagai zituzten espeziek ez da. Bai, zuaitzak baita etorri ziren, baino zuaitzoiek ez zuten ez ekarri. Zorri hoi, belarjale hoi, zuaitzoiek ez zuten beharrezkoa ikusi kolore gorria antozionina sortu behar izatea. Bum! Eta horregatiken, guain askotan lore zaintzan eta ikusten diteun espezia asko Asiatik, Japoniatik ekarritakok, edo Ipar Ameriketatik ekarritakok, kolore gorri bat hartzen dute, arrazoi horregatik. Evoluzionatu dutelako, azkeneko 11.000, 12.000 urtetan, zorri horrekin, eta hemengo espeziak ez dutelako zorri horrein presio genetikoa. Zorri horiek Alpen iparraldean geratu zirelako. Bueno, mendikaten iparraldeetan. Ba, igual batema Pirinioaino etorri izan, baina zien pasa. Ze hona. Shubabada denetan dolamena. Eta orduan gure azterketa gainditu dugu, ez du gainditugu, jori zartan. Esango nuke baietz, ez? Bai, bueno. Bastante. Bueno! Zazpi bat daukezu. Bueno, zazpi bat. Zazpi da. Nik bostarekin askotan konformatzen nintzen ez pentsa. Zazpi da, ja, oa. Isildu da maiten nuen sinfonia. Paulin eta Julieten Amazoniarekin egingo ditu hurrengo minutuak. Akaitzera sola ez dakite borobiltzeko edo laburtzeko mezurik geratu zaigun orairean.
Ez, nik ia dena esan dut, baina kontun izateko askotan evoluzioa, landaren genetika, espezie o fauna eta tektonika askotan oso banatuta dauden gauzak ikusten dituela, eta azkenen gizarte hontan zientziak dena banatu ditu, batzu die geografo, beste batzu die geologo, beste batzu die edafologo, beste batzu die agronomok, dena bere izten duela, eta azkenen gauza asko ulertzeko behar dela multidisciplinadidade bat, gaur egun askotan nik uste falta dana. Akaitzara sola eskerrik asko beste behin ere, asko ikasten dugu zurekin, eta ikasten jarraituko dugu datozen asteetan, beraz, zaindu eta aste pare bat barru berriz ere ikusiko dugu elkar. Eskerrik asko eta berdin. Bigarrenak ez direlako beti okerragoak, bigarren kafea. Zer dezu Juri? Inigo badaukazu, igo gailua etxean? Ez. June? Nik bai. Eta zenbagaren solairuan bizizara? 6. Oso ondo entrenatzeko. 6. fixua. Oso ondo, zure etxera jungo gara. Entrenatu egin behar dugu, datorren urteko Stair Climbing ISF World Championship txapelketarako. Zer egiten zaizue? Norako? Stair Climbing ISF World Championship. Vale, ni grabatu ite izuet. Eta nik animatu. Eta nik bakarrik hartu behar dut parte. Bai. Etxe bat bezala balitz, nire bizitzaren armairua. Etxe bat... Nik egunero igotzen ditut eskaira asko. Orduan, jazta, entrenatuta zaude. Jo, gari batean, unibertsitatean Iruñan bizi nintzen, basoko dorrean, antxe, uste dute, Pio Amabi eta Sancho Jakintxoaren bide urutzi hortan, eta urazan uzet 12 pixuko etxe bat, eta oso altua edo, 17 edo, ez da izan barren pixuan bizinean, 15 edo. Eta hor, neguan kalera ateratzera korri egitea, nahiko perez osoa izaten zen, eta hor duen jisten nintzen eskaleratik gora eta bera, eta esatzen zuen bat aliz, eskibol, bi aldiz egin daia txikituta zunden. Orduan, nahi entrenatzen nuen eskairaten Juri. Gian itzuli zaitezke entrenatzera, ze duela egun batzuk ospatu zuten munduko txapelketa, eskaira igotzen munduko txapelketa, Osakan, Japonian, eta ez daizu zen marka puskak egin dituzten, Lasterketa hiriburuko eraikinik altuenetako batean egin zen, Abeno Jaurkas izenekoan, 300 metroko altuera duen etxe horratz batean. 1047 atletek parte hartu zuten, 1610 eskaloi igotzeko, hau da 59 solairu. Emakumeen artean, Yuri Yoshizumi Japoniarrak 2022ko munduko txapeldunak irabazi zen. Zeinek? Yuri Yoshizumi Japoniarrak, ezagutzen duzu, ez da? Baina, eskintzat egin duzu minganean momentu batean, abazpade. 2022ko munduko txapeldunak egin zuzen ere, bere bigarren titula eskoratu zuen, 59 solairuak 10 minutu eta 20 segundutan igo baitzutuen. Ez da, eromena, 59 solairu 10 minututan igotzea? Nei eromena irutu zait, gogo aukitzea 10 minutu eskailera gora aitzeko. Hora, pixat, kilometro vertikalaren bertsio, esterboitu jiben bertsioa. 2017ko errekorra, baina 6 segundu gutxiagotan egin zuen, eta bere herrikida den Ryoji Watanabek munduko eskalatzaierik onenetako batek gizonezkoen urrezko domina lortu zuen, berak 8 minutu eta 53 segundurekin egin bat zuen. Segundu bat, konexioan moztu behar dugu azken ordu bat iriti zaigulako. Julenena ez da? Bai. Zesan du? Nola, abizena bakizu nola zauken irabazleak? Yoshizubi. Eta Julenek esan du Yoshizubi, abizen horrekin normala irabaztea.
Nabaritzea, Julen fresko daola, atzo txula xantaxe xili behar bezala ospatu, eta Josi Jubi. Ba, fresko balin badago, hasta dia bere ere eskeirak igotzen, ze aurten lehenengo aldiz herrialde kide berri askok parte hartu dute, adibidez Bulgariak, Mongoliak, Montenegrok, Portugalek edo Serbiak, eta erakunde antolatzaileak esan du, espero duela datorren urtean herrialde gehiago sartza, beraz, Julen izan daiteke Euskal Herriko ordezkaria gure Stairway ISF World Championship erako. Ui ama. Eta paretetako arrakala argazkiz josi. Baina egia esan, naiz eta urtetik urtera jende gehiago hartzen duen parte ez da kirol berri bat, ze egia esan 1905 urtean egin zuten horrela eskala handiko eskaieren lehen lasterketa. Parisko Eiffel dorrean izan zen eta Les Sports egunkariak antolatu zuen. Proba bitxi horretan 300 bat parte hartzaile bildu ziren eta Eiffel dorreko 2 solairu igo behar izan zituzen. Hau da, 729 eskaloi. Eta badak zuen hor irabazi zuen? Forestier txirrendulariak. Txirrendulari batek? Forestier, txirrendulariak. Nik egia esan ez dakit Forestier txirrendulariak ez dakit garai hartan Frantziako turren parte hartzen zuen, edo munduko txapelduna zen, edo ez dakit zein zen bere palmaresa. Baino, eskairak igotzen ona zen. Eta ez dakit inogozuk ni baino beto jakingo duzu, logika duen horrek edo ez. Ez. Ziklista batek eskairak azkari igotzea? Bai. Esango nuke ez. Esango nuke edo zintxirrindularik eskaierak igotzen baditu 6. pisura oinez, urrengo gunean entrenatzerakoan hanketako mina duela. Bai. Jesus. Hemen sartzen dira kontu asko, azido laktikoa eta horrelako kontuak. Bai, gauza bada ziklista batek erresistentzia landuta izan dezakela azido laktiko edo tolerantzia laktiko altuagoa edo bere umbral anaerobikoa pulsazio edo bihotz taupada altuago batean edo danakoa, bai, gauza asko izan ditzake garaia egiten ere ez egiten zertzen azido laktikoa, hori beste kontua da. Baino berez talde muskularrei dagokionez ziklismoa eta eskalerak igotzea, ziklismoa eta mendia, ziklismoa eta futbola, ziklismoa eta korri egitea, ziklismoa eta zutik egotea, dena da talka egiten ari den zerbait. Egia da bestalde 1909 urtean ziurrenik ziklista batek entrenatzen zuela gutxiago eta egiten zituela gauza asko batera eta, akaso muskulaturaren espezifidade hori etzegoela gaur egun bezala. Baina gaur egun ziklista batek zutik egin behar den zer gauza, edo zer gauzak sortzen dio hanketako mina. Ziklista batek lehiaketan ia zutik egoteko tarterik ez du hartzen, hori gero muskularki mingarria delako eta badago lotuta, biziletan zaudenean zure pelbisian zaudela oinarrituta eta orduan muskulaturak ez duzu zutik mantentzeko indar hori egiten, beste indar mota batzuk egiten ditu. Eta orduan ez da oso bateragarria, baina tira. Ba, nintzen konturatu, igual ziklistata dena naiz, ni? Zendiko eta mina maten bait, egian. Ba, izan daiteke. Egia esan, inogok esan duen bezala garai hartan, etzekiten azido laktikoa eta horrelako kontuak, uste dugu. Etzekitela eta 1905 esan bezala Eiffel dorrean egin zuten lasterketa hori, baina etzen 60ko hamarkadara arte izan kirol honek arrakasta lortu zuela eta edatu egin zela. Erresuma Batuan egin zuten biti dorrean 1978an ikasleek horrelako igoera bat eta nahiko ospetsua egin zen, eta 1978an hasi ziren egiten New Yorkeko Empire State Buildingan. Behintzat, oso erekin politia da, eta behintzat gora iristen zarenean sekulako bistak dauzkazu. Eta egia esan, urtero geroz eta horrelako lasterketa gehiago antolatzen direla, egizan Taipeien, Milanen, Kuala Lumpurren, Chicagon, esan bezala New Yorken, beraz, ospea hartzen ari da, eta Harvardeko unibertsitateak egin du ikerketa bat, eta esan du, bere ikerketa baten arabera, pertsona sedentarioek 123an dituzela aukera gehiago bihotzekoak jota hiltzeko, egunean 8 eskaira tarte igotzen dituztenak baino. Hau da, 8 eskaira tarte igotzen badituzu, asko aukera gutxiago dituzu bihotzekoak pairatzeko. Harvardeko unibertsitateak dionaren arabera. Beraz, agian, ez dakit, bizitza
oreka dela esaten dute, eta egian bilatu beharko genuke oreka hori, ezta? Eskaira batzuk igo arrisku gutxiago dukitzeko, baino haian pasagabe, zait, 59 solairu igotzeak azkar batean, agian horrek ere bihotzekoak sufritzeko arriskuan jarriko zaitu, ez? Pentsatzen dut. Horrelako muturreko ariketak egiteak. Ez dakit, adituen esku jarri horko genuke, baina orokorren horrelako eztabaidak sortzen direnean adituek esaten dute ez. Beste gauza bada, batzutan kardiopatia bat duen norbaitek batean erabakitzen badul, ez da egitzen motatako lasterketa bat, edo ariketa fisiko muturreko bat egitea, hori diagnostikatu gara alin badago, noski arrisku bat egon daitekela. Askotan lasterketa herrikoi horietan, Behobia Donostia edo horrelako lasterketetan, zerbait gertatzen denan jendeak esaten du, eske pentsa, orain ere gertatu da, eta bai, zenbat pertsonak korri egiten dute Behobian azkeneko edizioan, 20.000. Geixo. Behobian, 30.000 dago muga. 30.000. Bueno, 30.000-tik 5 urtero, bihotzeko batetik norbait hiltzea ziurrenik da gizartearen estadistika bera, edo akaso horren azpitik dago. Bueno, hori biltzen dira dantzan, hau inork ez ezala hartu oso tajuzko adierazpen bezala, baina tira. Normalean esaten dute, ez dela arriskutsua, baldin eta espalin badazu, olako gaixotasunik eta horretarako garrantzitsua izaten dela, froga medikoak egin eta jakitea, zure bihotza prest dagoen, eta entrenamendu zentzuzko bat egitea, batez ere adin batetik aurrera, 20 urterekin, dena jasaten du gorputzek, pero 30 jazen beste. Aian entrenatzen hasiko gara eta beken egingo dugu hau. Ikusiko dugu, baino beste goimaiako kirolari bate dugu gurean, eta aurkeztu behar dizuegu segituan. Bagoaz aurrera. Zerue beltz dago eta ni bustitzen eta ezin dut sinestu zelako mendize datorren itxosotik horrelako olatu batekin onau tragizikin dubidot. Deuskisen kantua oraintxe esan duen bezala, zerue beltz dago eta ani bustitzen. Eta ezin dut sinestu zelako mendixe datorren itxosotik. Horrelako uneren bat biziko zuen agian, gure gaurko gonbidatuak noizbait, taula hartu eta itsasoan sartzen den uneetan, ez baitakigu ziur zer nolako mendiak izango dituen aurrean, edo zein izango diren zure egun horretan erronkak eta zailtasunak. Ander Goenagak ordea beste askoren begietarako beste zailtasun bat izan du. Jaio zenetik paralisio baten ondorioz laguntza behar izan du ibiltzeko besteak beste, horrek ordea ez du inoiz Ander gelditu. Gaur egun munduko hainbat itsasoetan baitabil marea eta olatuekin jolasean. Pasaden astean Huntington Beachen izan zen munduko txapelketan lehiatzen. Bertan bizitakoa eta horraino iristeko egin beharrekoa kontatzera etorri da gaur gurera Ander Goenaga. Egun hon, Ander. Kaixo, egun hon. Bueno, pixkat entzule jakin dezaten eta guk ere hobeto uler dezagun, zuk duzun paralisiak zertan eragiten dizu? Bueno, santzun bezala garun paralisiakin jaio nintzen. Eta, afektatzen du nek kasuan, gorputz guztian, eta iteu pixkat muskuluak agarrotatu da besteak, beste guzteizkigu, eta hori morrekin bat, pixkat mugimenduak, urriagoak dira, gehiago kostatizkigu artikulazioak, eta dena mugitzea pixkat. Jaiotzetik orduan laguntza behar izan dezu batez ere ibiltzeko, ez da? Bai, hoi da, txikiagoan nintzenian bai gorpitun aulkiakin, eta gaina terapia eta lanan kabuz, oain makulokin. Hori kontuan eukitan, ikustet jende askok esango lukela kirolarekin kontaktu eukitza ez dela hain erraza agian. Nolakoa izan zen zure lehenengo kontaktu hori? Nik uste hola surfakin eukinen lehenengo kontaktua, 6. mailan izan zela ikastolakin iten dugun, gure ikastetxeak iten duen kursio moduko bat hor, Donostine bai, eta guatzena gogor pasanula surfakin, porque sartizute hor kondizio bastante mugitutan tala, baina, ni beti nik uste gogoekin hartu txutela bizitzako gauzak, eta beti gogoekin itaitutela gauzak.
Nik uste gaztetan edo lehenengo kontaktu askok daukaguna kirol munduarekin orokorrean eskola kirola izaten dela, eta agian ez dela bertan kontuan hartzen, hainbat urritasun dituzten pertsonak bertan parte hartzea. Zuk parte hartu ahal izan zenun eskola kirolan? Bai, ni hon nintzen, azkenean zure modura iteituzu gauzak, ez? Beti dut, muletak ineman diazuan kantan, bueno, pues ditze dut, pero ez dut beste ikenez, pero bai, azkenean ni beti izan, bai, bastante lehiakorra, eta azkenean eskola kirola sartu nintzen 2 urte, eta dena ematia alun modura, eta bai, ikaskideak laguntzen ziaten alik eta moduan, eta bai, azkenean naiz eta ez kompetitibate berdina eman, parte sentitzen zinen eta disfrutatu ditezen une bai kirolataz. Hori eta gero urrengo pausua zein izan zen zuzenean surfarekin egin zenuen lotura edo probatu zenituen beste bat kirol? Gero, eskola kirola ondoren, azkenean nola kirol egokitua honen mundu bat da, saskibaloian sartu nintzen. Saskibaloian sartu nintzen Donosti Don klub batian, bera-beran, eta horro nintzen 7-8 urte, baina azkenean ni bastante txikitatik beti bihurria izana. Bueno, onartzea ondo dago, Onartzea bintzat da leheneko pausoa da. Eta beti gustatu izan dit adrenalina tala, eta nik uste surfean topatu dela gustatzen ziten kirola. Orain bat gara, orain bat gara, orain bat gara, orain bat gara. LH zein lehenengo aldiz surfa probatu eta gero jarraitu zenuen klaseak ematen, kurtsilloren bat egiteko aukera izan zenuen, nolakoa izan zen? Egia esan, probatu, pero ez zidan ezer gustatu lehenengo aldian, porque kondizio negoan sartu ziguten, gaina gure kasuan espastizitan dian gatik tala, muskulak agarratatuak eukitziak intala, hotza ez da bat ere ona guretzako. Orduan, etxean, oso ongi pasa, pero gero beste sensibilizazio bat, beste ateirekin moduko bat egon zen, sensibilizazio bat egon zen, zarautzen, pertsona egokitu entzako, eta hor bai surfataz maite minututzen da. Eta egun horretan, nola gogoratzen duzu egun hori hasieratik gustora edo eukizten ditun, zure kontrasenak buruan? Nik uste hasieratik gustora, honintzela, beti izan dut, gustatu dit, hola adrenalina tala, eta hasieran ikustezu monitoriakin, tal, no seke, pero azkenean galdetu zuten zeinek altzun berriro, zeinek sona izun berriro sartu, eta ni logikamente berriro sartu nintzen, hola zebatua, eta hartu nik uste nengo latua bakarrik, eta azkenean ez ikusten gauza bat, realitate aldela bihurtu egin arte ez. Eta, pixka bat ikusteko edo, surfa beti zutik egin den kirol moduan ikusten da, edo hola ikusten da, zuka ordea ez dezun zutik egiten, ez da? Hoi da, nik zango nuke, nik itauten surfa gehiago bodyboard antzera dela, etzan da nihu, baina surfeko tabla baten gainean. Eta heltzeko nola moldatzen zen? Eta gero adaptazioak ditugu, segun pertsona nekasuan helduleku batzuk bezala jarri nizkion tabla jaurrian, eta gero bainera moduko bat inion, hola altzekaldian hankak ez irteteko. Eta azkenean, bizitzan bezala nik usteek moldatzeko moduak bilatu behar dituzula zuri egiteko. Pixkanaka juntzinen hor geroz eta gusto gehiago hartzen, nola hasi zinen lehiaketetan parte hartzen? Bai, etzak onduratzen, beti nola hain ez ikusi adon nik uste kirol egokitu atala, gizu, holako gauzak dela eta txapelketak doztela, orduan, ni hasiran disfrute zitenun, eta jarraitzeko disfrute ziten, baina aparte pikontzi dana, orduan, enteratu ginen Espainiako txapelketa zola, eta apuntatu nintzen sortea probatzia bain dela ja 4 urte o 3 urte. Eta hola izan zen, enteratuta eta area con todo, vamos.
Lehenengo txapelketa hori gogoratzen duzu nolako izan zen eguna, nola zeurduritasun zenitun edo beldurren bat? Esan behar dut, enazela oso urduria. Beti txapelketetan, eakit, pero beti bakit zelanak inoan etxetik aninda bezala, eta orduan, ena oso urduri jartzen, porque ina lana ina do, orduan netzako urduri gutxi, pero bai, pixkat beti dozte. Izenik gabeko mamuek, sarritan ezin utzi loiten, izanik gabeko pertsonek, ez diate uzten bizitzen. Bino festa giroa hasi da, jada jarri nazure bila. Lehenengo txapelketa horretan, ez dakit ze postu egingo zenuen, baina badakit duela gutxi Europako txapeldun bihurtu zinela, ez da? Bai, hoi esate dute. Nolakoa izan zen txapelketa hori? Txapelketak nahi luziak gogorrak iteizezkit, porque egun asko dira eta azkenean ja naizta egunean igual ronda tokio 20 minutukoa, ja egun guztian zade pentsatzen hortan eta pasten baza haindikan urrengo unean beste dakazu, orduan beti oso enfokatu da bezala, pero goatzena bastante lasai bigarren rondatik aurrera diez, porque ja kustezunean ja ongia izala gauzak iten, ja pixka lasaitzeza, eta ja kustezu altzula lortu helburua bezala. Eta azkeneko ronda horretan bazenekien urrea zurea zela? Bai, ziur? Bai, fijo. Osa, batzena gaina, bigarren rondan, finala baino lehenago, atean nintzen hori eta nota oso altuak indut, batetik 10 puntuatzea, eta inun behatzi bat, eta zazzi bat, eta esan ongi niku. Osa, banekin, olaite eman hone bai finala irazingo nula. Pero, claro, inin berde, bai, azkenian. Olatu etorri berri dizu, gauza asko gertatu berdia, bai. Horrander, itxasuarekin harreman horretan sortzen dira, ez? Berez surfean iniz aritu den edonork sentiritzaken beldurrak, edo olatuetan aritu den edonork, olatuaren zurrunbilo horretan, arnaz estuak ez dira erosoak izaten, itxasuan aritzeak ere sortzen du igeriketarekin, edo igeri egin alizatearekin alako konfiantza eremu bat, ze sentsaziorekin sartzen zinen zu lehenengo aldi horietan itxasora, igeri egitean flotabilidade gaitasun hori erabat kontrolpean sentitzen zenuen, nolakoa izan da hori? Bagia da, nik itxasuai eiotela beldurrik euki, errespetua bai, porque errespetua beti euki berzaio, hoi iruitzeit, pero beldurrik ez, eta didez oain pasteit, eta lehen, igual jarraitzeut, olatu handi bat hortzen bada, ja trapoa nahi teut, botzena, ez dut olatuan kontra borrokatu, gaitzeza hola, paskoa, eta teako za. Pero lasaitasunez, oso lasaian hauretan ikuste entrenatzaileak galtzen behar izango izu. Oso lasaia, konzentratu den baguzien horretan, eta gatzen hori beti super lasai. Eta noski olatu artean eta laguntza behar izaten dezu, ze guk nik uste orokorrean surfa pertsonala bezala edo banakako kirol moduan ikusi daitekela, baina zuen kasuan askotan taldekoa da, ezta? Bai, nire kasuan gehien bat, azkenean geha pertsonak kosta ite digula, bai ureta sartzia, bai olatu hartzia, bai pikora remontatzia, eta incluso gure txapelketa modua binaka da bezala, esanat, norbaitek remontatzeizu gora, norbaitek bultzatzeizu olatuan, eta gure kirolan euneko 50 da, bai. Azkenean pertsona horretaz dependintzezu uretan, eta garrantzitsua da konfiantza eukitzea pertsona horrekin. Nolako harremana, hori galdetu nahi nizun, konfiantza eukitzea beharrezkoa da, nolako harremana sortzen da azkenean laguntzaile horrekin? Nik beti esatut, ne entrenadoria, hasi nintzanetik dakaten entrenadoria, ne beste aita bat bezala dela. Bronka botatzizkizu, denetikan, pero bai, azkenean konfiantza oso zitzein bertzu dakin, jotza bat dimakazu atatzeko, edo minen bat, azkenean eukitzetugu, eta bai, konfiantza osoz, harreman eguneko una izan berdu.
Izena bizena jarri barko diogu zure entrenatzaile horri, ez da? Iñaki Beloki. Ez aioin ez gustatzen ez zer esatia, pero... Porque bai bastante antimedios da, pero hortzen. Bueno, Iñaki, sentitze dugu, baina... Arraro geratzen ari zen entzuleren aurrean, ez? Ez bere izena aipatzea, eta horregatik pixkat behartu dugu Iñaki, ez da Anderren kulpa, baina bueno, ez zu ere relajatu pixka bat, ez da zer pasatzen. Duela aste pare bat aipatu bezala munduko txapelketa jokatzea jontzinen. Nola sailkatzen da bat munduko txapelketan parte hartzeko? Barkatu. Gure kasuan dakagu zirkuitoa, Espainiako zirkuitoa, eta orduan inbertituzu Espainiako zirkuitoko probak, eta gero hortikan gehien puntuatzen ditunak, edo lehenen gelditzen dena zirkuitotikan, mundialera eramateute. Eta egun horiek, estutasunez bizitu zen dituzten nolakoak izan ziren egun horiek? Bai, nik esango nuke, oain arte beste mundialetan enun final laurdenetatik pasa inoiz, beti bigarren rondan kaleratuta edo tal, baina aurten bai serioago hartutela kontua, gehiago entrenatutela dela, eta final laurdenetik aurrera ja lasaio, pero final laurdenetan gotzena esnatu eta bastante urduri. Bueno, eta entzule jakiteko zenbagarren postu nintzen nuen munduko txapelketan? Laugarren. Etzian kuadratu osongi finalak, pero bueno, bastante pozik emaitzakin, baina bueno, azkenian beti kustezunean hain gertu lehenengo postua, itxutu dituzta pixkat, pero oso pozik egindako postuakin. Gure DJ-a bai bihurria. Eta ni gaina abestia disfrutatzen nintzen. Ikusi zaitut, abesta zenuen mikroari, barrurak abestu duzu, baina. Lasai. Bueno, horren inguruan ere, abestiaren inguruan ere galdetu nahi nizun, Ander, ze txapelketatik buelta badakit egun bat lehenago egin behar izan zenuela, ez da? Zergatik itzuli zinen pixka bat lehenago? Bueno, eukinun munduko zorteiko bena, eta maketa lehiaketa nekan justo itzultzidan, gazteako maketa lehiaketa, eta jokatu bertzen, eta inbertzen. Bueno, Silbito Records taldeko ekoizle da Ander ere. Egun hori ere berezia izango zen, ziurrenik, presaka iritsi zinen egunera bertan Bilbora, baina, irabazlea ateratzeko urduritasunak ere izango zen ituzten pixatxo bat. Gaina lehenengoak atea ginen, bakit egazkinetik jetxi eta, kontzertua jo nintzen, kristoina, pero, azkenean disfrutatu zen, bai gaua. Gaina azkenun ez dara denek espero irabaztia eta bastante momentu magikoa, nire ustez. Taldearekin nola hasi zineten lanean? Nik talde ezberdina txut bezala, ni aspalditik nabil pixkateko izte moduan pertsona ezberdinekin, eta Zelibito hasi zenian gure taldiak ja daramatzan bastante denboa gehiago, eta esku bat bota genien, eta hortikan aurrea, nola osongi erori ginen tala, behaiekin lanean jarraitu dut, eta egia esan kristoneko motiboak direla bai. Orain, maketa lehiaketa irabazita bebekan jotzea tokatzen zaizue. Horretarako prestatzeko asmoa duzue, edo badakit zailtasunak izan dituzuela maketa lehiaketan ensaioak eta egiteko? Ez ditu izango? Claro, estatu batutatik zail entsaiatzea. Bai, ez dakit, musikaria hundienen estres agendarekin. Egazkina, turista egazkin bazen, ez da, etzen jet pribatu bat. Ojalá, pero hain ikan asko gretzea hortako. Egazkin jetxita kontzertura, bada pixkate, goi maiako artisten, zerak. Bai, pero en turista bain ikan. Bai, ez da. Flow carrusel, bai, nere burua buelta eta buelta, baina ezin hobe edo zer, zure beharra nuen garaia etorri bezala pasatu zen, ala ere zure espai. Finalean bertan aipatu zenuten pixka bat, baina zertarako izango da irabazitako saria? Lanian jarraitzeko, porque baintxe bertan baliabide oso eskasekin indugu dena,
dena, jendia eskatzen tala. Así que, oain, bueno, diru pixka dola, proiektuan reinbertitzia, eta geroz eta musika hobea teatzia jendiantzat. Eta, bueno, amaitze aldera joateko, eta pixka bat surfera berriro itzulita, zein dia hurrengo pausoak surfean jarraitu lehiaketzen, hurrengo munduko txapelketa? Minimo beti izan dut, munduko txapelketa bat irabazi nahi dut. Bai, minimo bat. Bai, porque azkenean ja, bueno, ere Europakoa irabazi nuen, esan nuen, gehiagon bilakun bertza beti, eta hain hain gertu egon da ez, aurten laugarren postu bat inda, horren bilazuz. Eta gehiago metxa hundila guaola pixkat urteago, paralimpikoa iten bada, pues paralimpiada eta lajun. Hori galetu behar nizun, duela urte gutxi iritsi da, surfa olimpismora, surf ez egokitua esango du, eta horrek erabat aldatu du, ez, liga pribatuen, liga pribatu izatetik federatibo diren lehiak eta horietara, aldatu da pixka surfaren pertsepzio eta bar, paralimpismoan oraindik ez da murgildu, baina ez dakite plan horiek badauden, etorkizunera begira, gertatzeko bidean ote den dagoeneko, Ander. Bai, berez aurten, esan behar dute urte bukaeran ja hola, ideia da 2028ko Los Angeleseko olimpiadetan sartzia, horregatik indu aurten mundiala Huntington Beachen, esan Kalifornian bertan. Huntingtonen izango da izaten bada olimpiadak, eta egia esan espero dut baiezko ateatzeaz, ametsa izango zen paralimpiada da jutia. Bueno, hori gertatzen. Ez Aitor Durako, gure kirolari paralimpiko oso ezagun den Aitor Frantzesenak jarraitu nahiko duen surfe egokituan, baina akaso helduko dio ordura arte, ez dakit. Arekin asko gointzitu duzu, Europako txapeldun biak izan zineten batera. Modalitate ezberdinetan egiten zarete, noski, baina tira. Bueno, behintzat gaztetasunak ziurtatuko digu Ander bezalako kirolari bat, hori gertatzen bada, sasoian egongo dela. Gaiok jarraitu nahi duen edo ez, beak erabakiko du, eta ez gara gu. Inori izango gura retiratzen hasteko beraz. Gertatu behar duena. Jarraituko ditugu gertutik, eta Zilibito Rekordsekin gure set akustikora ere, set akustikoa ditzen diogu, baina, esan diote, LR-a bota eta mikroa jarrita errexe egingo dugu Zilibito Rekords bat hemen gure elkarrezketetan. Hori Anderrek gonbidatu beharko ditu. Horrentxe, agurtzen dugun bezala, saioa agurtzen dugun bezala, botako diogu amua behar bezala. Eskerrik asko, Ander, eta esan dago, urrena instrumentuekin junen ikuste. Vale, perfecto, negotik. Eguerdiko amabiak bueltan ditugu eta guk ere agurtu behar dugu gaurkoa, June Romatet, datorren astelenean, korezpanaiz ikusiko dugu elkar, bai? Datorren astelene arte. Juri ez eizarandia, altza burua zu prest bihar goizeko 10:00 hemen gurean izateko. Datorren astelena. Zer? Galduta gaude egutegiarekin, baina bai. Goiriz izarandia bihar arte. Osea, ino Asencio Belurbide bihar arte. Zer du abenduaren 4ak, ba? Ez, ari ginen pentsatzen Durango, noiz azten den. Durango 6 azten da. Bai. Bueno, ezin alduguan kasartu. Bai. Zen necesidad, baina, tira. Bihar, goizeko 10:00 hemen ikusiko du elkar. Agur, entzule, bihar arte ondo izan. Esan berriz esan, ez daitezela aztu, ez daitezela gan. Oinu bortitzak, zure begietan, islatu ezean. Berriz ere azitan, zure negarren arira, berdin jarraiteko gehiagida. Zure Espainien segida, pozidun ere hariman, itzarrak bezala gau erdian. Berriz ere azitan, zure negarren arira. Keep Calm and Bigarren Kafea. 10 minutu gutxiegi dira disko batek atzetik duen lan guztia azaltzeko. Musikaria. Astelehenetik ostiralera, gaueko 11:00.